Bai, helburua da, Urretxuko Hiri-Motonaldean egin den parte hartze prozesu bat eramatea. Eremu industrial zaharkitu bati nola emango diogun etorkizunerako erabilera ezberdin batzuk. Azkenean, han planteatzen zen bezala hirigintza transformazio gradual bat planteatzea, pixkat horrek demostratu dezan lehengo eraikin industrialek erabilera asko aldezaketen, beraien barne. Eta azkenean horri lotutare, ondarearen kontzeptua baita pixkate berriro berpentsatzeko aukera dugula horrelako kasutan. Ondarea beti izan bada, edo historikoki lotu bada, beste eraikin mota batzuei, orain industrialek ere horri lotu zaio, pixkate azkenean eraikinak irudi bezala agertzea, ondarea bezala, eta ikusiko dugu behar bada, azkenean ondarea objektua baino izan daitekela beak sortzen dituen pixkate